Euskal diasporan pentsatzen dugunean, askotan edo gehienetan Amerika etortzen zaigu burura, baina leku gehiagotan izan dire Euskaldunak, adibidez Australian. Hori dela eta ez ezagupen horrekin bukatzeko elkarte bat sortu egin dute. Horren berri emango digu gaur Julian Jantzik, arratsaldeon. Keixo, arratsaldeon, zein ongik hasi duzun, Bai. Zen badira Euskal Australiarrak ere, eta ez gutxi gainera. Bueno, orain zuk kontatuko diguzu, gainera beti sartuta zaude Euskal diasporaren kontu hauetan, eta bai? Klaro, nire atia hartzaia izan duzen Ameriketan ebili zen hau, eta 3 urtez, eta ni Kalifornian sortua. Orduan, diasporako, diasporaren semia nola baita esateko, ez? Eta horretik ezagutu dut beti zer den Euskalduna izatea eta kanpon bizitzea, ez? Bai atia, bai ama, eta herri mina, eta fisikokian, baina burua beti hemen, hau nizan igual, hainbertze urtean, igual urte gehiago han hemen baino, eta orduan bihotza, azkenin Alejandro esan zidion bezala, ez, el corazón partido, hori zer naiz, Euskalduna Amerikarra, zer naiz, ez, askotan, eta hori dena, itxian eta bizi izan dut, eta orduan, ezagutzen dut ederki asko, bai. Bai, ukitzen dizun gaia, bai. Baina gainera, kasu honetan, Australiari dagokionez, zu han izan zinen eta kasualidadez aurkitu zenuen edo izan duzen, asteko errango izut, astapena do, izan duzen eratia, nire arrebarekin, hau da, bere alabarekin, Laurarekin, eta betiko gauza, azkenian, igual, elkarren ondoan bizi, kasu honetan dira Euskal Hartzaiak, ez? Eta, bortzira madarreka bastanen, hau da, mendikan, elkarren ondoan bizi, eta urtiak elkar ikusi gabe. Holako garelako Euskaldunak, ez? Eta azkenien, atiak errantzion beralabari, Laurari. Laura, guztu ningu nuke bazkare bat igual berriz ere, eta hemen ingurukuk eta elkartu mai baten ingurun, eta hor solaspizka bat egin, eta bale. Eta orduan Laura gertu zen enkargori, eintzon, ongi baino beto, eta Lezakako frontoian, jontatu zituen 500 piko lagun. Ikaragarria. Oso politia, oso unkigarria, batzu negarrez, oroitzapenak, kriston girua, dena ateratzen ongi gauza bat izan ezik. Eta justuen aste bat lehenago, neratia hiltzala. Berak eskatu zuen, kriston armatu arrebak eta justuen aste bat lehenago atia hiltzan. Eta, guretzat izan duzen egun, nahiko berezia, oso politia alde batetik, baina bertzetik, pentsatzen alduzu. Eta, hori gauztik beti arantza hori sartuta, ez? Barrotek bizi genuen gaia, baina, are gehiago. Laurak segitzezun lanian, hartzaiekin, perfecto, Euskal Hartzaiak Ameriketan elkartea sortu, eta hainbat gauza egiten dituzte, Naparrak eta iparraldeko hartzaiekin, eta hori honek izan, igual, alegin dugu naiz, Bizkaitarekin ere. Urruti daude, baina, han ere bilizien, Aida, Jota, Nebadan eta asko, eta saiatuko naiz beraiekin zeu zer egiten. Asma hori nun, baina, nire lanekin, beti nabil, aratonat eta bueltaka, eta, egin nahi eta ezin. Eta duela 2 urte edo, kasualitatez, telebistan, Antena Tercerako eta saio bat egiten ari nintzala, bukatu non zein deien. Eta hango lehiakide batek, gainera, Iñaki Aizpunek, bertako hemen Iruñako tipo batek, eraman ninduen Euskal Txokora, gure txokora, Euskal Etxera, zindoien dagoen Euskal Etxera, eta nik ez nekien, ez da existitzen zenik edo. Hori programa beste kontu bat iburuzelako. Ja programa bukatu zen, eta txinera joan behar nintzela, 4 egun barru, baina bainikan bisadurik ez, eta 4 egun pasa behar, orduan esaten zen, esan ziateken, Madrilera bueltatu, eta txinara, hemen geratu, eta hemen geratu gara izak, eta zindoien dagoen, eta honek, Aizpunek esan ziat, nik ingo izut gia lana, lasai. Eta lehendabiziko gauza, taka, gure txokora, igande bat, kriston bazkaria, kriston girua, kriston kuadrilla, helduak eta gaztiak, eta bereiken antxe bazkaltzen eta gustura, batean, honetaz enteratu nintzen, Euskal Australiarak bazirela, kriston lana intzutela, azukregileak eta tabakokin, eta, hainbat lekuetan, baina, gehien bat azukria eta mozten, kainaz azukarra esaten dena ez, eta batean antxe nintzela, tipo bat hitz egiten, eta nik nire atia irudikatzen nun. Azkenean, Amerika izan beharrean Australia genuen. Eta ardiek izan beharrean, kainak azukar. Azukarazko kainak edo ziren. Baina azkenean, herri mina, barruan zaukatena, berai eskertzen nalako fama hona daukagun Australian ere antipodetan, berdina. Eta nina baitan, nik ez nekin ez zer honetaz. Eta nik barrutik bizi izan dut ez, diaspora eta digo, nik honetaz, nik ez badakite zer, Euskal Herrin ere, pentsatzen dut jendek ez duela jakinen. Eta voltatu nintzen,
eta inorretzakin ezer. Eta nun, hau injustizia ez? Hau esker antipodatan ere kriston fama daukagu. Gure enbaxadorek izan du dira. Kriston lan hain eta ero. Langileak, itzitzeko pertsonak, nobliak, jende ona. Lan hain bardenean, bueno, eguneko egun, edo eguneko egun eta hogei. Parrandin bardelikan ere bai, baina kriston fama ona. Eta arzain inguruan asko idatzi da, nik ere dokumentalak egin ditut, eta guztio dakigu hortzen ibili zirela, eta hau buruz. Eta ara non, zer ekin behar da? Fama ona eta gainera, ara joan zirela Australiako gobernuak lagunduta, ez? Bai, gero aztentzea pixka saltxeatzen eta hasi nintzen, beraien testimonioekin eta horrela, eta hasi nintzen jendia bilatzen, eta gero kontatuko izan nola sortu zen elkartea eta bar, eta bitxikerik eta anedotak eta bar, ez? Azkenin, hain onak ziren euskaldunak. Azkenian, Australiako gobernuak ere, tipo bati, Alberto Urberuagari, ozan reklutadore bat, honek bilatzen zuen jendia aratera emateko, eskatu ziren, Alberto, nik olakoak nahi ditut. Hau edia animalia batzuk lanian, nik olakoak nahi ditut. 3 buke dituzu betetzeko. 3 buke, 3 operazio. Operazio izan duzien. Operazion Emu, Operazion Kanguro, Operazion Eukaliptus. Eta itxasuntzin izenak Monte Udala, Montserrat eta Toskana. Eta Albertok esan zuen, Albertok, alen dugu naiz. Euskal Herria voltatu, behateara han ibilitakoa zen, Pascual. Alberto, Euskal Herria voltatu, herriz herri, baserriz baserri, pertsonaz persona. Erran, Australian aukera badaukazu, hemen, pentsatu, diktadura, 50. hamarkadan edo. Eta, batzuk animatu ziren. Batzuk, igual, 1000 persona inguru. 1000 persona, 3 bokoiek bete zituen. 3 itxasuntze horiek beteta. Aruntz. Eta kada batian, urte bat, urte topikon bueltan. Kristona. Gero izan duzien operazio gehiago, operazioan Kerry, badire gehiago. Baina, eta ez da gizten bat 1000 lagun. Baina batek, Alberto Urberuarak, berak bakarrik 3 itxasuntzi bete zituen. 1000 euskaldunara Australiara lan egitera eta 25 eguneko bidaian, ez? Edo gehiago, itxasuntzien eta, igual, 25-30 egun itxasuntzian, ze Atlantiko pasak, kriston buelta, gura handago, eta gero behin arati iritsitaka Australiara haundillo da. Eta horren, igual, Sydneyra iritsi bekaldia, eta joan bertzuk goti eraino, ze normalian hauek farmak edo, rantxuak edo, kampuak edo, daude horre Queensland estaduan, ez? Goiko partian, eta gero, edo trenez edo kotxez edo, ez da gizten bat egun gehiago. Jo, gero, 18, 17, 19 urte, baserritik atera gabiak, Euskal Herritik sekula santan atera gabiak. Eta bapatian, antxe, lekua arrotza, hizkuntza arrotza, dena arrotza. Etzagun Euskal Etxerik, ze guretzat Euskal Etxea dan basa da bat, joaten zen Ameriketara, bera ni, joan nintzen Australiara, enbasa sartu, jazta, salbu. Ze lau egun antxe, ibili ginen arat-onat bueltaka eta tratatu ninduten, ondo baino nobeto. Osea, Euskal Etxea dagoen leku batian, Euskalduna ja salbu dago. Baina Australian etzagun olakorik. Joan arat, iritsi, eta arazo bat baldin mazegon, ze karo, hor normalian joaten zinen, reklutadore batek, reklutatuta nola bizateko, ez? Baina batzuetan ez da gaur egun bezala, WhatsApp eta interneta eta handen askutitzak eta batzuetan, akatxak edo fallo izaten zian, eta joan Sydneyra eta ez dakizu nola joan behar duzun, nola galdetura ez dakizu, zan euskarak ez du presentziarik, eta ez duk ere inglesez igual, ez duzu, igual ez. Ez duzu idearik. Eta nola egin. Orduan, ausardia behar da. Tala ere lortu. Batzuk da biziko guna gartzelan pasazuten. Beste batzuk, bakoitza dauka bere historia, bere anekdota, ez? Osea, ikaragarria da. Bai, eta hasiera gogorrak eta gero ere han bizitzeko eta guzti hori... Pues pentsa, han kanpetxeak, ziren tipo etxolak, batzuk, treneko bagoiak eta nola dien, batzuk hortzen sartuta, beste batzuk kanpetxetan, eta gaina konpartituta. Orduan, igual, bikote bat ezkondu, hantxe, kanpetxe batean sartu, emakume bat, bere senarra, igual bert 6 o 7 gizaseme gehiago. Leku berdinean. Eta orduan, gizonezkoak eta lanera, lan gogorra, guztia kanpun, eta emakumezkoak ere kriston lana. Ze, egiten zuten senarra zaindu, baina gainontzuk guztiak ere bai, arropak garbitu, janaiak prestatu, otorduak prestatu, eta araman
aurrak baldin mazien, aurrak ere zaindu gure kultura transmititu leku guztietan hori normalien emakumeak indu, ez? Izugarrizko lana. Eta honizten igual aipatzen ditugu gizasemiak, gure hartzaiak eta gure Australia, emakumearen papera oso garrantzitsua da. Oso. Emakumerik gabe gizasemek gabe itzuten ez ere ingo, segurazki. Orduan, biak aipatu behar dira. Bai emakumeak eta baita gizonak edo, gizasemeak edo. Izan ere, bai, emakumezkoak paper handia izan zuten baita, horren ezkontzak eta, bueno, amodioak ere eramaten gaituelako askotan leku batera edo bestera, ez? Eta... Hor, sortu zen arazo bat. Bai. Ze, karo, farmako nagusiak euskaldunak zituen, eta konten. Kriston animaliak, ez? Lanian, eta gizer, eta atope. Baina, karo, euskaldunak zer nahi zuten? Neskatxa euskalduna. Ez zuten australiarra nahi, edo hango aborigena. Ez, euskalduna, herrikoa, albazen. Eta orduan zeiten zuten, lan utzi, Euskal Herria voltatu, hartu neska laguna ezkondu eta berriz bat voltatzeko. Hoizen asmoa, intentzioa, hasiera batean. Batzuk lortu zuten. Nio beste batzuk berriz, enatetorri, neska lagunarekin ezkondu, eta erran, maitia, guazen Australiara, eta... Atzaz, erakutsi, ez. Ni aratez nijoa. Hemen, hasi lanen hemen, diru pixar bat induzu, montatu zerbait ere, eta hemen dikan ez naute muituko. Eta karo, orduan etzien voltatzen. Orduan, hango nagusik eta horretaz konturatu ziren, batzuk etziela voltatzen, orduan, arazo bat zaukaten. Orduan, arazo nola konpondu? Arraxa, neska lagunak aratera eman. Eta horretarako Operazio Marta. Orduan, azken erraldoi bat emakumez bete zuten, eta Australiara eraman zituzten. Eta horrela emakumeak antxe, euskaldunok bertan ere. Emakume euskaldunak eta ez berriak planeko karabana bezala, baizik eta neska lagunak. Dagoeneko bere neska lagunak zirenak, bai, neska lagunak batzuk, edo igual neska lagunak bilatzeko edo igual etorri ziren, hori lortu eta aratara eman, nahi zuten, okin asmoa zen, hain ongi bizi ziren, nahiz eta lango horri izan. Australia barruan dara mate, gauza ikaragarria. Nik hartzaiak eta ezagutzen ditut eta bai, baina Australiarrak bereziki daukata Australia barruan sartuta. Gauza bat harrigarria. Eta, karo, ez zauden guztiz pozik, behar zuten beste erdia. Emakumea, ez? Bere Andria onduan. Eta orduan, batzuk igual, bazuten eskala una, orduan, arat joan, konbentzitu eraman, beste batzuk konbentzitu ezkontuta eraman, eta beste batzuk etorri, bilatu, lortuta eraman. Hori batzuk lortu zuten, beste batzuk ez. Baina, bai, harrigarria da, bakarren batek, bai, lortu zuen hango emakumea eta ezkondu zen, eta betirako antxe gelditu dira, ez. Hori da, arrisku hori dago, ze emakumea baldin badago, hangoa baldin bada, eta zuk boltatzuk intentzio baldin mozu, hortan, bueno, nizut burutik denetetik pasako zela, ez? Baina nizut azkenien ez, euskaldunak behar zituztela eta orduan bidai hori egiten zuten. Batzuk joan etorri, eta batzuk joan eta ez voltatu. Eta horretarako, gero Operazio Marta. Eta Euskal Herritik ze lekuetatik, konkretuki? Bueno, gehienak ni dakitala bintzat bizkaitarrak eta naparrak. Orduan, bizkaitarrak, duela gutxi, honekin hasi nintzen abuztuaren erdikaldian, lehendaiziko pertsonik harremenetan irailan, izango lehendaiziko bilara elkartekok irailaren bukaeran, eta azaroan 25ean indugu lehendaiziko bazkaria, pixkat jendia biltzeko. Eta guk zaten, berroita mar bat edo elkartzen baditugu, 253 elkarteko genitu. Ikaragarria izan du da. Osunkigarria, oso politia eta bar. Eta denbora gutxin. Eta denbora gutxi, nik nahi nun berandu egin, baina azken elkarteko batek esan zian, guk bilatu beharrian, ahoz-aho, zeratizu bazkari bat antolatzen, publizia egin, berek jakin dezaten hementxe gaudela. Eta gu arat joan beharrian, azki dute berek etortzia. Eta ideia politia da. Batzuk horre kontrolatuko ditugu, eta zeratuko elkar takitio. 253, kriston arrakasta. Eta horren bai kontrolatu nintzen, bizkaitarrak, Leketio, Aulesti, Gernika, inguru hortako jendia zela, gehien bat. Beste leku batzutek joan ziren, baina gehien bat horko jendia. Eta gaina hor, garai batean Gernikan bazagoela tabako fabrika bat edo, ze normalian azukre gilen lana, normal izaten 6 hilabeteko lana izaten zen normalian. Eta eroka, bertze 6 hilabete zer egin. Espazen lanik egin, eta azten baldin mazera gastatzen, xosak, fuera. Orduan, normalen iten zuten 6 hilabete kainekin, eta bertze 6 hilabete tabakokin.
Eta honistan bazuten eskarmentua, ze Gernikan bazun horretako fabrika bat edo. Orduan, 6 hilabete eta 6 hilabete, baina dirua eta lango horregu izan, kaina zen. Orduan, inguru hortikan gehienak. Eta ero Nafarrotikan ere batzu joan zian Bazkairira, baina ez haunitz. Eta nire batean, hemen zio zer falta da. Orduan, denbora gutxi pasada, orduan, segurazki izan du da, gure arazoa, komunikatzeko arazoa edo, nahiz eta saiatu ginen, ba igual ez da iritsi. Eta horregatik, oain gabiltza berriz ere, bereziki Nafarroan, horretik eskerrik asko xaloa, zuei esker, etxe askotara iritsiko gara, ez, jakin dezata hemen gaudela. Eta horren berezik ari gara alegin bat egiten Nafarroan. Gure inguruan, ere euskalduna, eta herri beran. Gure inguru euskaldunetik, goizutarren bat baki dago, eskurtarra bat ere bai, beratarrak ere, framujika eta antxe dago, batzu badaude. Ni dakidala, manikan askorik ez. Akaso izango dira, horregatik hemen gaude eta sorpresa hartzen digun, ez? Baina herri beretik bai joan zehala jendea honitz. Hartuta fallatik eta tutera bitartean, hor dauden herritik, herri guztietatik joan zen jendiarat. Bakarrikan operazio emun, ez da izan, 150 bat edo, bakarrik operazio horretan, bakarrik, eta guk kontrolpean ditugunak bintzat, 50. 60 hamarkadan, hau izan duzen 59 urtea, eta 61 Ez dut horra izan duzela pixka movida ondizkuna, ez? Eta bakarrikan emu operazioan 50 bat edo joan ziren. Karkastillo, Baltierra, Tudera, Azagra, Tafalla, inguru hortakoak ez. Orduan, aleginak egiten ari gara, enteratzen dian, asko daude. Eta orduan gurekin sartu nahi duten elkartean, eta elkarrekin lanian segitu, lan egin, eta rekuperatu memoria historiko hau, ez? Lehen aipatutako erreklutadorea, hori esan duzu, 40ko hamarkadan egin zuela, ez? 60 hamarkadan gutxi gara. Hogei urte. Baina horretik esan duzu bere aitaan izan zela. Ze diotenez, lehendabiziko euskalduna ara joan zen ahola lanera eta izan duzen Lekeitiar bat, 1905 urtean, ara omen. Eta Euskal Artzailekin gertatzen den bezala, napar bat, ez dakit iristen bada, Bakersfieldera, hasiko da lanian, eta orduan han eskatuko dute Euskaldun gehiago, orduan nori izango dio, bere inguruko jendeari, orduan napar guztiak ingo dio horret. Bizkaitar bat, Boixera joan, eta gehiago behar balien bada, orduan izango dio Bizkaitarrak. Eta orduan, igual, agian horregatikan, Lekeitiarra zenez, Lekeitioko inguru hortako jendia zen gehien bat ara joan zana, ez? 1905an hala diotenez. Baina 1920 urtean edo ja baziren euskaldunak. Baziren ja euskaldunak gerra aurretik joan zirenak. Eta lehendaiziko hornada nolabait esateko. Eta bigarren hornadakuk, hau da 50. hamarkadakuk edo, bete erratunte, guk ez gen, zer egin? Ze gu joan ginen, eta gu ja ateak guztiz irekitak genituen. Noi esker, lehendabizikoi esker. Haiekin zuten lana. Eta erakutsi zuten euskaldun batek zer egiten aldun. Lanian, eta nolako den pertsona modun, eta fiatzeko pertsona dela, eta zakizeta zer. Haiekin zuten lana. Urte batzokola, gero Franco, diktadura, debeketuzun. Orduan ja ezin ziren edat joan, eta ja 50. hamarkadan edo, debekoari buelta eman, eta horren berriz ere hasi zen emigrazioa, ez. Eta horren ja 50. hamarkadan edo, ja hasi zen berriz ere joaten. Haiek ja atiak irekita. Eta horren, bigarrenak eskertzen dute lehendabizikoei. Zer nolako lan hain zuten, zer nolako fama, eta hai esker atiak irekita. Ikaragarria. Eta, gaur egun, gaztinak izango dugu, elkartzen dugu Antonen Endia eta Loren Arkotxa adibidez, eta izango dituzte 75 urte, eta izango dute gaztenak, Zaila, adinean sartuta, lehen galdien 83 urteko gizasuniak eta antxe, bazien 60 urte elkar ikusi gabe, eta bilak gaulestiarrak. Eta bertan bizi ziren eta 60 urte elkar ikusi gabe, halako gauzak izaten dira, ez? Eta, ikaragarria. Orduan, nola adinean sartuta dauden, guk nahi dugu alik eta azkarren gauzak antolatu, beraiek ere disfrutatzeko, eta ero familiarrak.
Askotan, eske ni ez naiz, mezu zertzea, laba, biloba zertzea. Eta zuk uste duzu, zure atxak, zure osabak merezi dula egin lana. Nire hementxe nago, eta ni naiz hartzain bat esemia. Ne atxa etzen Australiara joan, baizik eta Kaliforniara edo Ameriketara. Baina nik uste dut merezi dutela ziozer, eta zor diegula, eta horretik sartu naiz. Eta nik ez dut inor, Australian. Orduan, ez dute badagola zer egin eta guztien artean egin dugula, bai. Bai, omenaldi bat azkenean, hori, gure kulturaren edapenean lagundu egin zutelako, eta gainera, hori, lehen aipatutakoa gogorra izan zela beraientzat, eta azkenean, eta ausardiaren froga bat ere, eta beraien familia ere aurrera ateratzeko ahalegin handia, ez? Esan duzu tren bagoietan bizi zirela, eta gainera, ez duzu aipatu, baina lehen kontatu egin diazu, eta, aski ezaguna da, hango natura, gogorra dela. Bai, hango zubiak eta, negaldien hor tafallo tipo batekin, eta, animaliak eta zirela, hemen ezagutzen zituela animaliak, baina ara joan eta bidera ez dakizen bat. Osea, xaguztarrak ez hemengo, baizik eta metroko ez dakizen bat, osea, dena, haundilla, naturare, ikaragarria, osea, harrituta geratzen ziren. Ara joan eta harrituta geratzen ziren ura zertzen ikusita. Osea, ikaragarria. Eta gero, onatutu hartzen zirenean ere gero, pixkat, adibidez, bitxikiria ez, igual, etorri, eta ez zuten kotxerik nahi, nire naiz kabitzen kotxe horretan. Nire hor naiz kabitzen, han kriston katxarruak etorri eta holako txikila, klima, dena aldatzen zen ez. Nire, arriskuak, natura, sugeak, askotan beroa, ezetasuna, oso goizian goiz hasten ziren lanian, Zeia, eguerdi partian edo, ezin zen aguantatu. Kriston berua, kristona. Eta lan egin behar eta kondizio horietan. Baina, alare, nahiz eta jakin arriskuak eta hortze duela eta ez ziren kikiltzen. Hauek aurrera egiten zuten. Eta subiak ikusi edo, igual, ziztadan bat jaso, antidota jarri edo gaizki pasa, buelta eman eta jarraitzen zutela. Eta arazorik ez. Eta hortik lortutako fama hori langileak... Claro, eta jende gogorra, eta jendea atzela beldurtzen, eta euskaldun batek ematen bazun hitza, beteko zula, bazekiten. Osea, behin euskaldunak hori izan da lanian, nagusik iten altzun erretiro erraxa, ze bazekin hor fundamentu ingo zela. Eta beste batzuekin, igual ezin zen ibilan lasai. Piskat kontrolpean, igual lan ingo zuten, baina beti norbait alboan izan da, ez? Beti piskat horre kontrolatzeko eta bar. Eta euskaldunekin etzen holakorik gertatzen. Osea, euskaldunak antxe, ni atia kontatzen zian. Atia esan duzen, edo norbait kontatu zian, ez? Euskal hartzaileak Ameriketara joan, ardiekin, eta izen bat hilabete handikan bajatu gabe, eta bakarrik, eta bere riflearekin, bere zaldila, eta ez dakizen bat ardi, eta bere txakurrekin, eta handikan muitu gabe. Eta finak. Eta nazpati ere, ez dakit, salamankinu ez dakit zertzen, lara joan, hartzai ere, eta nagusiari indeko lehendabiziko galdera izan duzen. Zenbatera dago hemen ardiak eta zaintzeko lekua, eta ez dakit, bideo hiru ordutara, eta bizikletan joaterik bada, bai, erosiko bizikleta. Osa, joan bindu leheno gari zen pentsatzen nola voltatu herrira, ez? Bai. Eta hori, euskaldun batek etzun, inoiz egingo. Beste mentalitate bat. Beste pasta bateko gara edo. Eta han, esan duzu, iparraldean kokatzen zirela, Queensland... Bai, iparra ekialdean, bai. Bai, Ingham, Twinsville dago pixkat berago, Euskal Etxa dagoen lekua, gero Home Hill, Ingham, Ea, hortikan daude gehien bat farma hauek, eta gaina farma batzu, ze garai batean nagusiak eta kanpotarrak zian, australiarrak, ez? Baina gero, euskaldun batzuk, hasi ziren lanian, diru pixar bat egin, dirua irabaztan zen, lango horrein da, baina irabaztan zen dirua, ez pasen hon askorik gastatzen, noski, beti bezala, tortako euskaldunak beti izan duen oso finak, eta orduan batzuk, intzituzten kanpoak erosi, farmak erosi. Mendiolatarrak, abilatarrak, urberoak, atarrak eta, orduan, kanpoak eta beraiek erosi dituzten, eta orduan, langileak eta nungoak, bertakoak. Orduan, Bizkaiatik eta, hortik pasatu dira, asko eta naparrak ere bai, eta 6 hilabete. Gero ja bertze 6 hilabete, batzuk tabakura, beste batzuk igual, edo kanpoan, edo eraikuntzan, edo igual beste lan mota batzuk ez. Baina azkenien garrantzitsuna zen, hori, kaina, 6 hilabete horiek. Eta, aldeitiko momentuan, guztiak, Andria,
seme-alabak, denak. Eta, atiaren edo senarraren atzetik. Eta, karo, eske, bidaiatzeko kontua guk ikusten dugu hemengo, oraingo ikuspuntukin. Baina berroita hamarkadan edo, bidaiatzea etzen gaur bezala. Eta informazioa etzen gaur bezala. Eta zeuden tresna lanitiko ez ziren bain dauden bezalakoak. Bai. Eske da bertze mundu bat. Horregatik beste gauza batzuen artean, gero kontatu gizut, ari gara prestatzen bidaia batez, hauek arat eramateko berriz ere, ikus dezaten nola dagoen dena, eta nola iten den lan, gaur egun. Ekainean eta oainik mantentzen da txapelketa bat, hor garai batean eta nola mozten zuten, kriston kainak entzuten lehenbiziko kanpak erren, belarreto denak entzeko, eta kaina geratzen zena, hori zen matxete berezi batzuekin moztu eta garraiatu. Moztu eta garraiatu, tonak egunero. Bai, lango gorra. Lango gorra, eta horren ja makinak daude, eta bar, ez baina txapelketa hori da garai batean bezala. Eta hori nahi ditugu hauek eraman, ikusten nola dagoen orain, nola iten den lan orain, esateko, keio gurin ezoiz. Eta, unkituko dira seguro, ze berriz ere oroitzapenak eta gauzak etorreko dira, eta bereintzat izango da oso bidaia berezia, eta izan daiteke azken bidaia, zeia adina sartuta daude. Eta gero oso garrantzitsua da ere familia erraketara amatia. Ze normalian hauek miresten dituzte. Baina behin ara joaten direnean, eta ikusten dutelikan nola ibiltzen ziren, eta ze kondizioetan, eta orduan miresten dute bider, 4, 5, eta izan bat aldiz gehiago. Orduan, bidai hori izango da oso berezia, oso unkigarria. Eta nio ganeiz ikusteko. Eta lehiaketa dela esan duzu, bai, hemengo herrikirolak bezala, ez? Bai, gara, han egiten zituzten, ez? Karo, egiten zuten lana, eta gero, ez dakit John Killen o Ingamen, badago frontoi bat ere, ere ikizuten frontoi bat, bakizu piloton taritzeko eta sokatira eta txingak eta igual hemen etzen egin eta han egiten zen ja. Zer gauza, hemen Franco eta bakizu, baina han egiten zen txapelketak eta bar. Eta, handik etorri zen adibidez Jose Goiri Goltzarri, eta hemen eraman zuen, Euskal Herriko txapelketa, Bizkaiko deportista del año, urteko kirolaria, handik etorrita. Orduan, han, bai, mantentzen ziren hemen goiturak eta praktikatzen zen asko. Eta badire argazki asko, hor bere txingekin, pilotan jokatzen, sokatiran. Orduan, Euskal Etxeak ez dira aztarna bakarrak, Euskaldunenakan bi daude. Badira, bai, Tuensville eta Sydneyen, baina bai, frontoia, hor badago frontoia fijo. Gure txokoner badago frontoi txiki bat, hor bertan izan den nintzen, eta harritu ninduen, frontoi txiki bat, baina bai, aztarna badire gehiago, izango dire gehiago, bai. Eta Euskaldunak ezagunak direla. Azkenean, komunitatea hor dago, beraien jaiak, beraien... Guretzat ospakizunak korrika bat dela, edo ez dakiz zer dela. Australiar batek ez dakiz zertan gabiltza. Eta beraintzat da, bitxia, politia bitxia, gure hizkuntza ere. Entzuten dut euskera eta inglesa, frantziska, turismo asko dago, eta bapaten ikusten dute beste hizkuntza bat, eta ikasten dute hizkuntza horren atzean zer dagoen, ezagutzen dituzte euskaldunak, eta baten dute, hola, jonongi, baina harrituta. Eta, bai, aztarnak, bai, badira, eta gu ez gara hango, gu joaten garen lekutara, iten gara laketu bertan, ez dugu ez zer inposatzen, baina guk geurian mantentzen dugu beti. Bai Kalifornian, bai Idahoan eta baita Australian ere. Eta hori ustez kanpoko gero ikusten dutela ongi. Guk dena respetatzen dugula, baina guk guria ere mantentu iten dugula. Belaunaldi, eta gure kirola, gure kultura, gure hizkuntza, gure tradizioak, gure herriko jaiak, Sanfermiak txapi gorriekin, hau zertan dabiltza. Edo korrika dela, edo oin Euskaraldia izan du dela kanpaina, edo handikan ere bultzatu dute, eta han ere kristo lan hain dute. Eta orduan, Australiara behatzen diola, eta hau bete hor, zer dabiltza hauek. Bai, mantintzen da. Eta aztarna horiei esker, horren berri izan zenuen ez, Euskaldunakan izan zirela, eta orduan elkartea irailean sortu egin zen. Oso modu politian gainea. Komentatu izot atxarena ez, nola arantzari banun sartuta, eta ikusi nuen arrebak eta hauek, elkarte ere badago, indako lana, eta netzat hori zen oso eredugarria ez, ispilua. Jendia muitu eta
hartzai eguna, eta bidaiak antolatu, eta liburuak argitaratu, eta argazki bilduma, eta beste leku batzautara eraman, eta pixkat... Bai, Amerikaren kasuan dira. Bai, Amerikan kasuan ez, izugarrizko lana egiten ari dira, eta zein ongi. Eta orduan, nik izan nuen, jode, Australia Raubekin, inbarko dugu zerbait ere. Eta orduan, abuztuan, etzanda nintzela piztinan, hartu nire erabakia. Lasai, lasai. Bazteko beste guratu behar dut hemen. Aspertuta nago eta lanik ez, eta inbarko zerbait ere. Eta beti daukator barrenin sartuta, espati hasi barko dut, hasiko naiz orain. Hartu nuen Instagram. Zintzirikatu nituen, sindoien ateratako argazki batzuk. Eta batzuk, gure txoko, frontoia, tal. Kontatu nuen, gainetik noski, gure Euskaldunon historia, nola bait, gainetik. Eta ero, gure txokoren historia ere. Bapatia, kriston arrakasta. Batu nintzeni, interesa badauko. Eta jaso nuen mezu pribatu bat. Leire Goirigontzarri. Eta behar izizkian bi argazki. Eta han ikusten zen gitzasen bat, bere matxetekin eta kainak eta mozten. Eta esaldia, neratiak, hau, argazten esaltzen den horrek, 5 urte pasatzen han kainekin eta lanian, gaur egun elbarri dago. Eta ikusi ditu argazkiak eta unkituta. Hasi da berriz ere goratzen. Berpiztu induzu zure honekin. Eta bihalizan bihotza. Botikon hori, bihotz bat. Eta nire batean, barruan jo sartu zailo, bai ati ere eta bai alabari ere. Eta horren arra nion, ez dugu elkar ezagutzen, baina torine telefonoa. Nik ez dut aixematen telefonoa, baina torine telefonoa. Eta nahi baduzu, eskertuko izut, deitu. Deitu zian, leirek deitu zian. Eta kontatu zian beratiaren historia. Joan zelarat, oso musikarekin eta musikarekiko kriston zaletasuna, erosizula gitarra bat, asturiano batek erakutsi zizkiola, bi edo 3 nota jotzen, bazuela hauts politia eta oso artista zela, Sydneygo en el Club Español, garai batean kriston ospezuna, eta han ere kontzertu bat eman zuela urdulistar bat, abesten Lola Flores, Rocío Durango, Rocío Jurado, eta bar, bere espainol horrekin. Bueno, imaginatu, bera zentua eta bar, ez? Eta kriston arrakasta eta Melbournera joan, eta han ere bai kantatzeko aukera, eta ondo. Baina Jose Ignacio, beratiak, ez zuen hori gehin nahi. Nahi zuen kaina moztu. Eta hasi zen lan askatzen. Eta ez zioten lanikan ematen. Por fama de golfo. Gitarrakin, hau biliko da, usten gitarrakin, matxeteri ez dio emango egurrik edo. Eta golfo, eta kainetan lan egin nahi, eta txiotan ematen. Eta azkenin bere anaiak, Jose Luisek, esan zuen nagusiari, bera, gitarra nahi duzuna, tipo langile da, eta ikasiko du. Amaioz aukera bat. Eta hori nagusiak intzion kaso Jose Luisi, eta eman zion lana Jose Ignaziori. Bueno, ikasi zuen lanian, eta bera, bakarrik gaizen mozteko eta garraiatzeko egunero gutxienez 20 tona. Bueno, gero mundu guztiak nahi zuen Goirigontzarri. Hori zen beratia. Eta harren, joder. Izo, idatzita mesedez bidali histori hori. Eta nik ere zintzilikatuko dut nire sare sozialetan. Zintzilikatuko nun histori hori argazkoiekin. Ez dakizen bat urte daramazkite Instagram eta Facebook eta Twitter eta hauekin, izan du da gehien irakurri eta atsegin dut edo, gehien historia osoan. Ez dakizen bat atsegin dut hori, ez dakizen bat izan dituen, ez dakizen bat jende irakurtzen, arrakasta haundiena berri horrek izan zuen. Lanun, joder, zer da hau? Eta konkis eta ez hori. Bai, gai ez ezaguna eta balore honekin hori, ausardia, bai. Eta ranion, leire, kaguan amar, salsera zera, eta bai, ingendio intzinera honekin, venga. Eta gero kasualidadiak, berak pasazian zerrenda bat, nuen azaltzen ziren, 4 izen. Bere atia, bere anaia, bertze osaba aztek izertzen, eta Beni Azkue. Eta ni piztena nintzela, aipatu nuen Beni Azkue. Eta ondoan, nire, aro nintzen oporretan, nire ondoko bizilagunak, idurrek, komo? Nore esan duzu? Beni Azkue. Urduliztarra? Eta bai, ze, Australian ibilizena, nire osaba,
Nola gizu osaba? Bai, nire osaba, eta jugatzen da bere alaba salsera bat. Nola, salsera? Nik salserak behar ditut. Eta bauzu telefona, bai, karri. Eta deitu nion. Jugatz, Filipetan, uste zuen ez dakit konkizerako gonbidapena behale. No. Zure aitearekin harrematen, nahi dut, ja. Honekin egabiltza, Australerrekin, eta bar, eta norekin zaude, eta leireko joda bineon, umiek eta eskola berdinean daude, nik ezagutzen dut leire. Berain artean, elkar ezagutzen zuten, bai leirek eta bai jugatzek. Eta eranon, pues ez da, irurok, hasiko gara. Eta orduan, sare sozialetan hasi nintzen, izenak eta jartzen, jendik bidaltzen, banera atxastak izer, eta orduan, bota, izen, abizenak, telefona, tal, deitu, pum, eta horrela ziginen, hau zago. Eta nik ikusi nuenean, izen batzuk, haunistan errepikatzen zirela, gure komunitatean, pertsona bek daukete piso ondeia. Tere Gabiola, Amaia Urberuaga, Antonio Olaberri hau, Loren Arkotxa, Ester Korta, taranon. Pues jazta. Ez dugu elkar ezagutzen, telefonoz hasi ginen hitz egiten, jendea bilatzen eta horrela, eta esan ez du bilaratxo bat egiten. Eta eratzen gara zuek nahi zuten lekuan, Gernikan. Eta orduan, Gernika jatetxean, izan genuen daizeko bilera. Nun elkar ezagutu genuen, entatu ginen behetxe 10 pertsona edo. Eta bizten duzen, astapena. Eta nire planteatu nun, haizu, hau dago, zoik zarete hango batzuk anibilitakoak, Loren eta Antonio, beste batzuk alabak, beste batzuk Andriak, Anjaiotakoak, Anjaiotakoak, bai, Amaia eta Tere Anjaiotakoak, eta zerretik iztu elkartea bat egiten, hau eman merezi dutena, gure enbaxadorek izan direlako, eta guazen aurrera poliki. Eta kontatu nien, nire arre bat hauek indako lana Euskal Hartzaileekin, eta niretzat oso eredugarria zala, eta zedez genuen elkartea sortu, bazkare bat antolatu, liburuak eta argitaratu beraien anedotak kontatuz. Ez eunekoak eta Australiaren inguruan ez dago zer, oso gutxi, Gloria Toturik hauenak edo zer badule idatzia, eta bakarren bat badago igual, nire jendek ez daki. Eta nahi duana da, kontatu, Loren, nola eta joan zinen, zenbat urtekin, zer karritu zintuen, nola zen zure lana, bitxin, nola eskondu zinen, nun bizi zinen, kontatu hango histori hori. Hori da nik jakin nahi duana. Eta argazki bilduma, zeusten dena galduko da. Hau zau pasatzen den informazioa, iristen den momentu bat, gaur egon gazti gaina, Fortnite eta hortik ez diateatzen, orduan, esto les viene de lejos. Eta igual ez dute jarraituko, orduan, hori behar dugu gorde, soporte desberdinetan, edo dokumentalak, edo liburu batian, edo artxibo batian, edo ez galtzeko. Eta ero zuei esker, ezagutzara eman. Eta bidaia egin, eta horrela seginen, eta bazkari antolatu genuen, Gernikan, 253 pertsona antxe, gatu ginen Filipetan, eta bihar dagoat bilera, berriz ere, bidaia antolatzeko, eta gero gure bilera, bazkarien balorazio egiteko eta bar, Nafarroan, mentxe gabiltzaia, zuei esker, eta bazter guztian azten berriz ere, eta berria lortzen diun. Eta asmoa hori da, alegita jende gehien bilatu, lokalizatu, gonbidatu, protagonistak edo familiarrak, eta eman zor diaguna, jazta. Omenaldi bat, ezagutzara eman indakoa, eta beti gogoratu, berai esker, zer nolako fama dakoa guanan. Antipodatan ere. Eta orduan, hau baldin badago orain norbait hau ikusten, eta esaten baldin badu nire aita edo nian jaiatako, nola jarri behar da edo jarri daiteke? Bueno, aiza da, oin, buruz eta telefonoak ez dakizkit, baina, bestela, zuei deitutan, gure bazkara ordaintuko izut hori, zer lan emango izut. Baina, bestela, gure sare sozialetan, gure Facebooken eta Euskal Australiarrak alkartea, hortzen dago, bestela, emaila ere daukago, Euskal Australiar alkartea, Bizkaian alkartea da, ez elkartea, A-rekin, Euskal Australiar alkartea @gmail.com, horrata ere ditzen aldute, eta bestela sare sozialetatik, jende honitzek hortik idazten du, bai Instagram, bai Twitter eta bai Facebook. Eta hain buruz ez dakit Amaiaren telefona, baina, bestela hortikan ere ez da zaila gurekin harremetan jartzia. Eta guk nahi duguna jakin, nun dauden, nortzuk diren, harremenetan jarri,
Eta beti informatu, ez? Aber, zerin bar dugun, nolin bar dugun, liburin bar digula, nor parte hartu nahi du, argazki bilduma batin bar digula, libura argitaratu, argazki bilduma, argazki eta ez gordetzeko zer. Argazki batzuk potentiak, bino, ikaragarriak, pasada. Eta oizten dugu galdu, bidai bat antolatu behar digula, venga, gonbidatu, urrengo bazkaria noiz, ikusiko behar noiz antolatu, edo egin egun bat Australiarren eguna, hori antolatuko dugu, edo beraiek esan, aizue, zaretik ez duzu hau antolatzen, venga, alehin duko gara hori egiten ere, azkenin hau da guztiona. Bai, eta sarea sortzea, ez? Hori da, sarea eta komunikazioa, eta azkenin, guk nahi duguna da, leku guztietara iritsi, eta mundu guztia konten egotia. Hori da gure beraiek esatea, norbait gutaz horitu da, eta, ongi. Ez diote inolako balerurik ematen, indako lanari beraiek, oso humilak dira. Euskaldunak beti denek izan dira oso humilak. Eta Kriston lan egin dute, beraiek esker, garenak, eta dugun fama, bino beraiek ez diote garrantziarek ematen. Duen garrantzia ez diote ematen. Guk emanen dugu garrantzi hori. Bai, orain dela gutxi arte ez ezaguna gaia, baina nahiko interesgarria eta hori aldatzen ari da. Aldatzen, eta zuei esker, ez? Azkenik, zuek ere altabazak zarete. Zuek egindako lana. Baina, zuek ere interesek ikusi oso gai politia da, eta gure herriaren historia potentia eta oso garrantzitsua, jakin bar dena. Eta, bintzat hori lortu dugu, komunikade guztik, eta, bintzat interesa azaldu duzu, ari zate kolaboratzen, guretzat izugarrizko laguntza da. Eta, hain ja mendeken aurrera, mendeken aintzinera, guztiok elkarrekin, egin dugu bideo bat, bada asko itiko banikan, baina, bintzat energia eta gaua badugu, eta hori zor diogula, eta hori da gure aktibatzeko zer hori ez. Hemendik jarraituko dugu kontua eta zuen lana, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik, Julian. Eskerrik asko zuei. Kriston mesedea da. Benetan eskerrik asko. Hurrengora arte.